Batzuetan, gertatzen da, errepikatuko ez den mementu bat, edo gure ikusentzunezkoarentzat garrantzia handikoa den gertakari bat grabatu nahi dugula, eta unean bertan dagoen argiarekin grabatu behar dugula, derrigorrez. Horrelakoetan, egin behar dugun lehenengo gauza hauxe da. Argi nagusiarekin bat datorren iragazkia aukeratuta, ark ongi argiztatzen duen toki batean, zuriaren balantzea egitea. Hori egiteko astirik ez badaukagu, argi nagusiarekin bat datorren iragazkia aukeratuta, zuriaren balantzea bideokamerari aginduko diogu, automatikoki egin dezan. Argi gutxiz hartutako irudiek eremu sakonera txikia izaten dute. Horregatik, beharrezkoa da zehatz mehatz fokatzea, irudi garbiak eta kalitatezkoak lortu nahi badira. Argi indartsu batez argiztatutako tokietan, su batek argiztatutakoetan, edo argi bakarreko kaleetan, esaterako, tentuz jokatu behar dugu. Kasu horietan, bideokameraren iragazki egokia aukeratzea eta zuriaren balantzea egitea nahi ta eskolanak dira irudi onak lortzeko. Argi gutxiegi duen toki bat grabatzen badugu, hau da, bideokamerak behar duen baino argi gutxiago duen toki bat grabatzen badugu, gero, irudian ezer gutxi ikusiko dugu. Halere, bideokamerak badu aginte bat, bideogileek irabazia deitzen dutena, bideoseinalea indartzeko. Horrela, bideoseinalea ahula denean, indartu egin dezakegu elektronikoki. Horretarako, bideokamerek irabazia doitzeko konmutadore bat izaten dute. Bideokamera bakoitzak bere ezaugarriak dituen arren, jakin behar dugu irabaziaz grabatutako irudietako gaiak argiago ikusten direla, baina kalitatez okerragoak dira, halako euri edo belo elektriko moduko bat izaten baitute. Horregatik, irabazi bat edo gehiago ezarri edo ez, bideokameraren LCD pantailatxoan edo monitorean irudia ikusita gero erabakiko dugu. Pertsonaien ibilbideak grabatzeko, beharrezkoa da argiztapena orekatua izatea ibilbide osoan zehar. Orain arte landu dugun plangintzak, argi nagusiaz, argi betegarriaz eta atzeko argiaz landu dugun plangintzak, ibilbidea luzea denean, gune batzuk oso argi eta beste batzuk ilun grabatzen ditu. Hori dela eta, ibilbideak argiztatzeko, argi errebotatu bidezko plangintza antolatzea beste biderik ez dago. Eta pertsonaiaz gain, bideokamera bera ere mugitzen bada, zailtasuna areagotu egiten da. Ikus ditzagun hiru adibide esandakoak argitzeko. Pertsonaiaren ibilbidea plano finko batez grabatu nahi badugu, errazena argi iturri guztiak errebotatzea da, argiztapen inguratzailea lortzeko. Grabatzeko erabaki dugun planoaren tamaina ere kontuan hartu behar da. Ikusten ari garen kasuan, ibilbidea lokal batean garatzen denez, plano orokorrean hartuko dugu. Lokalaren argiztapena honela antolatuko dugu. Dekoratua ikusita, argi nagusia non kokatu erabakiko dugu. Dela eguzkiaren argia irudikatuko duena, dela aretoa argiztatzen duen zazpi besoko lanpara. Horrela bada, argi nagusia emango digun fokua, koadroan hartuko dugun eremua argiztatzeko moduan kokatuko dugu. Foku bat, sabaian, pareta batean edo gainazal islatzaile baten kontra zuzenduko dugu, argia errebotatzeko. Foku hori aski ezpada,
Bat baino gehiago edo potentzia handiagoko beste bat erabiliko dugu. Hori bai, erabakitzen duguna erabakitzen dugula, alde berean kokatu behar ditugu. Beste aldean, argi nagusiak eratutako itzalak argitzeko, beste foku bat kokatuko dugu. Argi betegarria izango da, eta hori ere, argi nagusia bezala errebotatuta zuzenduko dugu kuadroan hartu dugun eremura. Argien arteko kontraste erlazioa kontatu nahi dugun istorioak eskatzen duen giroaren arabera eta zuzendariak naiz argazkilariak hartutako erabakien arabera ezarriko dugu. Grabatu aurretik, aktorearen saioez eta monitoreaz baliatuko gara azken ukituak emateko argiztapenari. Pertsonaiaren ibilbidea panoramika baten bidez grabatu nahi badugu, badira bi arau kontuan izan behar ditugunak. Argi nagusia eratzeko erabiliko ditugun fokuak, ekintza gertatuko den tokitik ahalik eta urrutien jarri behar dira. Horrek badu eragozpen bat, potentzia handiagoko fokuak erabili beharko ditugula, alegia. Baina, bi abantaila ere baditu. Batetik, argiztapenak ez duela ia eragiten aktorearen mugimenduan. Eta bestetik, fokuak etzaizkigula agertuko kuadroan. Bigarren arauak zera dio. Argiztapena natural itxurakoa izateko, ez da itzalgunerik ikusi behar aktorearen ibilbide osoan. Argi nagusien artean sortu ohi diren itzalez ari gara. Itzal horiek argitzeko, argi leuneko fokuak erabiliko ditugu. Bigarren adibide honetan, pertsonaiaren ibilbidea panoramika baten bidez grabatuko dugu. Horretarako gerriko planoa aukeratu dugu. Bi arauak kontuan hartuta, dekoratua ikusita eta bideokameraren kokalekua erabakita, argiak ipintzen hasiko gara. Pertsonaiak egingo duen ibilbidea luzea denez, argi nagusia egiteko bi foku erabiltzea iritzi diogu egokiena. Bata bideokameraren alde batean eta bestea beste aldean. Argi betegarria egiteko aurreko bi fokuen artean beste foku bat jarriko dugu. Argi nagusia egiten duten bi fokuen argien norabideak paraleloak izan behar dute, argi iturri bakar bat dagoela irudikatzeko. Argiztapenaren oreka aprobatzeko, bi aukera dauzkagu. Argi erasotzailerako fotometroa eskuan hartuta, pertsonaiaren ibilbide osoa egin, tokian-tokian neurriak hartuz, argi intentsitate aldaketak aurkitzeko, edo bideokameraren diafragma modu automatikoan jarri eta pertsonaiari ibilbidea egin dezan aginduta, haren aurpegia fokatu eta ibilbide osoan zehar jarraitu, panoramika baten bitartez, tokian-tokian izaten diren argi intentsitate aldaketak ikusgailuan ikusiz. Edozein delarik aukeratzen dugun aukera, azkenean diafragma irekidura aldaketez jabetuko gara eta argiztapenean egindako akatsak zuzendu ahal izango ditugu. Grabatzen hasi aurretik, aktoren saioez eta monitoreaz baliatuko gara azken ukituak egiteko. Travelin baten bitartez grabatu nahi badugu pertsonaia baten ibilbidea, aurreko atalean ikusi ditugun bi arauak izan behar ditugu kontuan. Argi nagusia egingo duten fokuak ekintzatik ahalik eta urrutien kokatu. Eta argi betegarriez, ilun geratzen diren tarteak argi leunez argiztatu. Hirugarren adibide honetan, pertsonaiaren ibilbidea travelin baten bitartez grabatuko dugu. Horretarako, bularreko plano bat aukeratu dugu. Bi arauak kontuan hartuta, dekoratua ikusita
eta bideokameraren kokalekua erabakita, argiak ipintzen hasiko gara. Aurreko adibideko argiztapena erabiliz gero, pertsonaia plano itxian daukagunez, planoaren hasieran eta bukaeran oso argi agertzen zaigu, bien artean ordea ilun. Beraz, aurreko panoramikan argitasun aldaketek giro aproposa lortzen laguntzen zuten. Travelinaren kasuan ordea, planoaren tamaina txikiagoa denez, argitasun aldaketak deigarri gertatzen dira eta zalantzak sortzen dituzte ikuslearengan. Ikus dezagun bada nola egin travelin bat argiztatzeko. Hasteko, travelina kokatuko dugu dekoratuan. Ondoren, travelinaren burdin bidearen atzealdean, ibilbide osoan zehar argiztapen leun eta orekatua lortzeko moduko fokuak kokatuko ditugu. Beste aldean, pertsonaiaren gandik eta ibilbidetik urrun, travelinaren orgatxoaren azken kokagunetik abiatuta, argi gogorreko fokuak kokatuko ditugu pertsonaiari zuzenduta. Horrela, pertsonaia ibilbide osoan zehar modu naturalean argiztatzea lortuko dugu. Grabatu baino lehen, argiztapenak eszenari eta ekintzari zer nolako itxura ematen dion ikusiko dugu, behar diren saioak eginez eta monitorean ikusiz. Dendetan, 11 eratako gelatina eta beira aurkituko ditugu. Irudi ikusgarriak grabatzea ahalbidetuko diguten efektuak sortzeko. Elementu horiek erabiltzeak badu eragozpen bat. Izan ere, lortutako irudia behin betikoa izaten da. Ezer gutxi egin daiteke haren gainean. Baina, irudiak behar bezala grabatzen baditugu, gero, etxean edo estudioan, gaur egun irudiak ukitzeko eta eraldatzeko dauden programa altsuei esker, efektu bat edo gehiago ezar diezaiekegu, behin eta berriro gustukoena lortu arte. Irudiak, iragazkiren baten bitartez grabatu baditugu, ezin izango ditugu inondik ere irudi errealak lortu. Horregatik, profesionalek, irudiak behar bezala grabatzen dituzte, eta efektuen arloa horretan espezialista direnen esku uzten dute.